Txakurrek oinarrizko beharrak dituzte, fisiologikoak eta psikologikoak. Eta orain behar hauek ezin dizkiogunez bete, txakurrengan ondorio negatiboak ekarri ahal ditu, kasu batzuetan, beste batzuetan baino gehiago. Alde batetik, konfinamenduan zehar, energia akumulatua eta ondoriozko antsietateak sortzen da. Ere bai, etxean portaera suntsitzaileak eta batez ere txakurkumeetan sozializatzeko aukera ez daukagunez, etorkizunean ekar dezakeen arazoekin, adibidez beldurrak, beste txakur batzuekiko erreaktibitatea. Beste alde batetik, konfinamendua eta gero, banatzeagatiko antsietatea sortu daiteke. Hau da, orain egun osoan zehar etxean gauden txakurrekin 24 orduz, hiperapego bat sortu daiteke. Eta jendeak rutinaren bueltan aurkituko da txakurrak bakarrik utzi beharko duela. Orduan sortu daiteke banatzearen ondoriozko antsietatea. Horrek zaunka konpultsiboak, konportamentu suntsikorra ekar dezake. Eta hau saihesteko, egunero etxean bere lekutxoa eman behar diogu txakurrei, bi aldiz egunean edo, txakurrak bere lasaitasuna aurkitu dezan beregan eta ez gurekin. Arazo hauek saihesteko alde batetik excitazio ariketak saihestu behar ditugu. Adibidez, etxean pilotarekin jolastea eta horrelako jokuak. Ariketa hauek amaitzerakoan, txakurra oso aktibatua geratzen delako eta hori saihesteko hobeto buruko jarduerak eta konzentrazio ariketak egitea gomendatzen dut. Beste alde batetik, txakur jabei hainbat aholku komentatu ditzaket. Adibidez, etxean joku desberdinak eta buruko jarduera desberdinak eraikitzea izango da egokiena. Txakurraren arakatzeko behar fisiologikoa ezin dugunez bete, erronka psikologikoak sortzea oso ondo datorkie. Adibidez, etxean bilaketa ariketak egitea, etxetik janari zatiak izkutatu eta txakurrak bilatu dadila, eta beste ariketa konplexuagoak janariarekin, trebetasun ariketak landuz. Lurrean bueltak ematea, zure inguruan bueltak egitea, hanken azpitik ibiltzea, obedientzia ariketa desberdinak, hanken azpian ibili, txakur bakoitzarentzako ariketa batzuk beste batzuentzako baino aproposagoak izango dira. Eta ni txakure hezitzaile bezala, prest nago laguntza eskaintzeko txakur jabeei eta kasu bakoitzarentzako aholku pertsonalak emateko eta telefono bidez edo bideokonferentzia bidez hitz egin ahal dugu eta nahi duenak nirekin kontaktuan jartzea.